Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dan Gamerauntzia irratsaiora, bai? Bideojokuen munduko gaurkotasuna lantzen dugu hemen, nazioartekoa zein Euskal Herrikoa. Hau entzuteko, berez egiten dugu zuzenekoa Twitchen, atzaldeko 6:00etan, ostegunetan. Baina, saioa FM-en emititzen da astearteetan, gaueko 12:00etan eta baita zapatutan ere, larunbatetan. Bideojokoen munduan jasotako albiste interesgarrienak ezagutzeaz gain, hemen bestelako analisi, eztabaida eta azkenean gure iritziak emango ditugu. Eta, bueno, nortzu gagu, hemen Lander Untzetan erekin, haupa Lander. Haupa, arratsaldean, zelan? Tekniko lanetan, ondo. Tekniko lanetan, sarri egoten duan bezala Gari Larrañaga, eta, neu, Damian Madina Beitia. Eta, ez dakit, gaurkoan badago zerbait, ez? Atzo abian egon zana. Igual, sarrera emango dutzagu albistiei eta hasiko ga. Ondo badiritzozu. Bai. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Badakizuen bezala, hain dela gutxi Xboxek, ez? Microsoftek Bethesda erosi zeban, eta atzo gabian badaukazue ikustiak Gamerauntziko herrialdean albistea, ez? Eta gainera incluso egin dozun laburpen bat, Lander gertatu dakoei buruz, baina Xbox eta Bethesdak aurkezpen bat egin zeben. Bai, ez dakit, noiz arte egongo dizen oinoko, ez? Xbox eta Bethesda hor banatzen, egitze esan. Baina ondino garrantzi hori emona idotxien, normala da moduen, Bethesdari azkenean. Zer, ez dakit, ez? Activision Blizzard erosizkero momentu baten, txizengo da, Xbox, Bethesda, Activision dana batera hor, besteri, pari. Igual izenak saldu iten da berako, ez? Bai. Izan leke. Baina, ez dakit, ez? Osa, Bethesda bera, bai bada esagune, baina ez dakit nik bideojokuen mundue jarratzen ez da benan artien, horren esagune badan. Horren ez dakit, ez? Osa, orkezpen hori egongo dela badakizu Bethesda barrun egongo dela, ez? Ez dakit. Igual nire ikuspegi zea olakoa, baina besteri parik. Ja. Hoitze, atxoen bien aurkezpen txue, dala Developer Direct azpitutuluagaz. Honetan izan dira aurkezpen txikitzuek, batzen da bez garatzaileek, ez? Apurbete, ja aurkeztu niko bideojokuen parritxasunek aurkezteko, edo zetasun pare bat emoteko asmoagaz, apurut hype hori pizteko, ez? Ze ja izaten di normalien estrenatzier dauzen edo kitsi falte daki izan bideojokuek, ez? Orduen hori ze bera bien atxo, batu biesan Arkeineko garatzaileek, Turn-10, Mojangekoak, Zenimaxekoak, erakusteko Redfall, Forza Barrize, Minecraft Legends, The Elder Scrolls Online, eta esusteko txubete gozan bebai, Tango Gameworksen eskutik, dala hau estudio japoniarra, The Evil Within, eta hau Ghostwire Tokyo ingitzi atra da bena, Shinji Mikami da zuzendarize, arduradun nagusize, dala Resident Evilen sortzaile ez. Eta horregon ziren eure bebai, bideojoku barri bet aurkezten, eta, jarraizen kaleratzen bebai, ez da. Hi-Fi Rush deitzen dan bideojoku bet, erakutsi behortan, lehenko biderrez. Ordu batzuk harinan filtra izan, informazio askorik erakutsi barik, baina, bertan gabaz ikusi den dunez, bideojoku hau dala olako hack and slash bat, cel-shading estetik egaz, orduen, olako ez, cartoon edo animaziozko, kutsu bategaz. Eta da, gitxi gora bera, Devil May Cry bat, nazteta Metal Hellsinger barrizegaz, ez? Hau da, ongo gora borroka, hack and slash estiloagaz, ez? Komboak eta Musou moduko bat, baina igual etxai gutxiagorekin izan leike, ez? Bai, hori da, holan, azken batien, ez? Komboak eitzen, ez? Borroka olako ikusgarrizek, ez? Efektu asko gazeta. Baina berezitasun bategaz dela musikie eta erritmoa, ez? Hori da. Protagonistiri antzadan ez olako, ez daitze, radiokaseta, dozartzeo txien pisotxien, ez? Eta orduen... Gitarra batekin tabe biltzen da, ez? Bai, hori da. Eta bera gure da izen rock izarra, ez? Eta olako mundu futurista baten robota kaseta ikusko dugu. Eta, bisotx berezi horren gaitxik, mugidu bigara musikin erritmora. Mugimendu guztizek dinoia, batez be borrokatan.
jarraitu ezkero musikien ritmo horregaz, holako robot txiki beteko gu inguruen, ez, adirasteko zeinan ritmo hori, mingi izango dugu, ez, kombo handizeok lortuko dugu, salako gauzak, ezta? Nahiko itxura berezitxueko bizan, ni trailerren ikusi nikoak asko guzte, asko erakarrezten. Igual, humore, ez dakit moraltik asko guzteko daten, ze moten dugu umientzako dala, ez dakit, gero igual ez dugu kutsu hori, baina bai emosten oso infantile edo, ez dakit. Gero japonesekin sekula zen da jakin, memorian bai. kontu hori. Bai, ez dakit zu, gero Eta batzutan aserta hoitzen dotu, ero itxutzen Bai. zar, ez dakit zer da, baina bai, askotan beti aproximazioa lehenengo tokia beti da oso infantila, eta gero igual funtzionatzen dago. Bai, dauka gero hori, ez, Batmanen Pau, Boom, hori komikien Hori da. estilo hori hartuta, ez, igual cel shading hau laguntzen da, bela, hortara. Eta gero, gero aite jatena hori, ez, The Evil Within eta holako jokuak egiten dituan enpresa batek hau egitea, oso desberdina pentsate jatelako. Entonces, aten gaizki egingo da, bena, alatabe, bastante kuriosoa izan zen, ez, hau, zela esan, Shinji Mikami eta John Johannes hori biso batera berfetan, eta ingles, japonese, zintzeben aurkezpen horretan. Bai. Hori ez da, ipatzeko da igual, Mikami bera agertzen da, bera da estudizioko ardua dune, baina ez da jokuen zuzendari ze. Kosa barreine pasatzen da The Evil Within bigaz, asko ikuste da Mikami bera zela zuzendari ze, baina ez da, hau beste gizon hau da. Bai, bitxize da, azkenien, buelteti edo, asti Devil May Cryen estiloko bideojoku bategaz, ze, Devil May Cry jaizo izen zen Resident Evil batetik, ez? Resident Evil laugarrenetik jaizo zen Devil May Cry hau, Mikami bera ez zela zuzendari zegan eta Resident Evilekoa. Orduen bitxize da, ez? Alde batetik horretara bueltetia. Bitxizena da, bideojoku bera aurkeztute, momentuen bertan kaleratu biela, ez? Horre izkuten eukidabe, garapen osoa, eta jastrene da, Xbox Series eta PC-erako, Game Passien bedau, bestela uste dut €30 balize da bezala, orduen. Hola, esan zeben, ez? Esan zeben, ordu batzu barru eukiko duzu jolasteko bertan, Game Passian. Zuke baduko zu Game Passa, probatzerik izan dozu? Ez, untxe motu eresteko, eta lan dabe, bai, lortu gudot, hartu gudot probateko, ez? Nahiko erakarrezte, suposatzet joku txikitzu izango dela, oin gitxiek alderatu bien Ghostwire Tokyo, denpora pilloa monostin garatzen, orduen, tango ez dakizelako estudiz izango da, baina ez dut uste horren handizean, ez? Ja, ez pasan paraleluan eramandako proiekturen bat. Bai, segurunik olako zuzer izango zen, baina alan dabe, 30 eurotara kaleratute, da ikusitxe hau dana, segurunik joku txikitzu izango da. Bai, alan dabe, igual horregatik izan berak hartzezte dana, alan dabe. Ja, bai, erdi kasual, edo bentsate denbora asko esjateko, ez? Hori da. Jarratxengo dugu beste garatxeiekaz. Hori izan zen sorpresa, ez dakit zuri zein guztau jatzun geixen danetatik, o zein espero duzun geixen, erakutsi zebenetatik? Hauze bera, segurunik, Hi-Fi Rush hau, sorpresa gaitxe bat, ez? Espero neban zuzter erakusti, eta, azkenien, tan hasta hype hori, untxe bertan atako dugu, gehi nahiko itxuran nadaikola, ez dut irakurri ez jokuri buruz, ez dakit lehenengo impresiñoak edo zelakoak izan dizen, baina, probe bierko da. Urrengo bideojoku izan Arkanen Redfall, asko daki nire buruz, ez, da, vampiroa... Espaldi gadeiz ikusten, bai. Azkeneko zuzteot, eiru faltsu horretan ikusuten dulegu dan, edo igual zagi beste bizaren bat atraba daben, baina, Nik uste baiet, hori dauka buruan. Eta, interesgarrezen ez izan hemen... Eiru faltzua. Eiru faltzu, sasi eiru, Argitaratxe dati, azkenik zehaztu dabe, dala maiatzak bizen, estreneko da Xbox Series eta PC-en. Eta, hortaz aparte erakutsi biena izan, gameplay bat, apuro gehiago sakontzen, segiz izan, zuzer barreze bai erakutsi bien, baina badakigu jokusetaz doan, da holako Left 4 Dead, Far Cry bat vampiroakaz, ez? Lau jokalarentzako kooperatiboa, mundu bete esploretako misinioakaz eta holan. Orduen, hor urruntzen dire, ez? Arkaneen oiko jokuetatik. Bai. Ez dakit horren beste erakartzen duzten, ez dago etxura txarra bez, baina... Neri gameplayak erakartzen doz, pixkat, ez? Azkenean Left 4 Dead ez dut asko jolastu, baina benetan txulo dagoen joku bat usto dela. Osea, benetan lagunekin ero probatu izan dutena, emoten dago, ez? Eta badoka shooter kutsu hori, baina lagunekin zare dano batera. Hori da. Lau pertsona dare, kooperatiboa da. Osea, bere puntilloa dauka, eta gainera hemen txartzen dira armapillo bat, misinuak, estetika bai dago zainduta, ez? Bai. Baita dauka rollo kartun bat. Ez da exactamente, ez? Bartel Shadi, baina... Bai, Arkanen hori da, hori euren estiloa, bai. Bai, eta incluso
niretzat da Dishonored baino esageratuagoa jokan. Mhm. Ez? Gehiago faltzura, ez? Eta gero hori baita da, niri atzera botatzen da eztana, ez azkenean, vampiroen gaia eta nahiko gustatzen jat, o gustatu izan jat, ez? Mhm. Azkenean gehiago La Mascarada, ez? Mhm. White Wolfen Bloodlines eta roi hori hortatik, ez? Pixka de serioagotik, eta orduan gaia bai geratzen jat pixka kutre. Osea, Mhm. enfokatu da moduan, eta arkain izan da gainera pixka kutre bezala moten da, ez? Justo ez, etxaiak diela dana vampiroak, eta darela vampiro jainkoak, Bai, eta ez, azkenean vampiroen apiak, ez, ero abiak, ez dakitzela esan, bai. Suntsitu behar dizela, suntxitu behar da, bai. dituzula, eta ez dakize, eta... Mhm. Bueno, ez dakit, a ber, emoten da jostagarria bai izango dela, Mhm. baina esaten dute, ja, premisa pixka kutria. Egia da, eiruan Mhm. erakutsi sostenean gutxia gustau jatela, atzo ikusi nebarian, baino. Jo, ba, nire atzo Atzo, adibidez, zatibet, jaten bapes guzteu. Ba, zein, tontakeri bada, baina bilurrezko partien gure bierre izan biena, etxe batera sartziena, hor gelatatik bueltaka, eta ja. azkenien atzetik salto etxetxola batek, ez? Ez dakit, ze, gure bien lortu Bai, kutsu hori letrak bihurrezko... eta, ez, zerela... Bai, bai. Eta ez dakit, osea, lehenengo eta bain ez dut uste olako joku izango danik, ez? Orduen hori Ez, igual apur sobran egon zala usteot. Osea, Eta, ikusitza pizkan Left 4 Dead dauda gehiago, nervio joku bat, ez, urduri jartzeana, baina ja bai, gehiago, kantidadia gaitxik, ez, ezin aurre egin, eta bai, pizka gero saturatzea bai horrekin. erakutsi bi esan isilpeko uniek edo hor ikusten da, ez? Pistola bategaz doala, Bai, silenciadoragaz eta bar. bai. Orduen, ez dakitxek izango badan gehiago, ba, buruet, Deathloopen Infiltrazioa modukoa edo, bezala. bai, ez dakit. Ez dago txura txarra eta segurunik lagunek az jolastu ezkero, ondo gongo da. A ver, Oin, guai egongo bihur, da lagunekin infiltrazioan eta hori da. ondo koordinatuta, eta hori Hori, da, politxe bilesizek izan ondo erabili, zelkarri laguntzeko da holan. Hori segurunik guai egongo da. Oin, bakarrik jolasteko, bihurro moteste, ba, ja izango dela gogaitxeko joku bet, ez? Zeriko Bai. Far Cryen rollo hori misioana, ez, takitza, lekuek desbloki apur bet, eta... Hau Game Passera zuzenean, ez, pentsatzen dut. Bai, orduen probe bierko da. Gero, Mhm. zelan egongo da, edo ikusko dugu. Bai, ez, eta merezi dau jendiakin probatzea, hori garbi dago. Bai, zantzari parik. Beste joku desiratutako bat izen da Forza barri zen, Motorsport, ez teko zenbakirik izuzebez. Erakutsi bien bidizotxu bet, nahiko itxuro naga segiz izan, grafikoki potente izan, iritzat bentsat. Bai, Eta, bidizua oso itxurona. bai, baina horretaz aparte, ez pien ezer berezirik erakutsi, ez? Ez dakit, olako zetasun erakargarririk edo, ba ez diri parik. Forza bada, badakiku zertaz doan, ez deko berezitasunik orduen eurrera. Ez hori da, ez garapena buruz hitz egin, erake zer egite zeben, eta Bai, punto. ta listo. Osea, jokua, ez dakit esan zeben, ez dakit zeba pista, eta bakiz, Bai, 500 auto gongo dire eta 20 pista neko gitzitzen dezela, 20 zirkuitu. Bai, egongo Pero dira igual, hori, sasoi desberdinak, bai, urtekoak, hori eta da. alako gauza. Hori da, gero zirkuituta imagito bai olako variazioak eta gongo dizela, ez? Baina, da bai gitzinat, ez? Ez dakit. Datiena bai bada bitxize, pasadan urtein pasadunedan, aipatu bien 2023ko udaberrirako edo kaleratuko biela. Eta oin, 2023 agertzen da utxik. Orduen, ez dakit, karo, ez da be mondata zehatzik, orduen izin dezan atxiratu da bela bez, baina ez dakit txorra lazoren bat Itxura egon bada. guztia, ez? Bai. Zegana hori, ez da komente dugun, espieles ezer berezirik erakutsi apurtzu beto organetik eta listo, nik uste dut berandutxu hau esterneko dala, segurunik. Bueno, oberako baldin bada... Hori bai, hori zelantzari bai. Ganera, Forza Horizon bost oin gitxi, esterrene da, ez? Orduen, ez da presarik bezusto nik alako beste joku bat entzat. Hau bai, Forza bai, Xbox Series eta PC-erako estreneko da. Urrengo bideojoku bai dituzten apurtxu betez, lehenko trailerretik igual ez dutzen horren beste erakarri, baina Minecraften Legends honek, bueno, lako aksiñozko estrategia jokue izango da, antzadanez, gure basik eraki biherko dugu eta gero horrek defendatu, edo beste batzunak erasatu ez. Ze puntutaraino, Lander, barkatu, Mostia, ze puntutaraino Minecraften berzino hauek, oza, die beste joku bat, oinarrituta Minecraften, eta ez Minecraft modeauta. Hombre, nik uste dut, bai, estetik aldetik bai bada Minecraft, baina, oza, oso desberdina, teknikoki oso desberdina da esango nik, ez? Ez teki ez zer ikusirik. Ganera hau, Mojangek berak aurkeztu ban, Mojang,
baina garatzaile Blackbird Interactive da, beste garatzaile bat eitzen da bila joku. Orduan, nik suposatzeot maila teknikoan guztiz desberdina izango dela, ez? Bai, gainera grafikoki eta pixka desberdina da. Bai, igertzen da, ez? Desberdintasunak. Niri Roblox uste dut izan lehikela, Robloxen voxel rollo gehiago dauka, nire ustez, bera Minecraft bera baino. Guztiante iragarrestez, gogoratzeste piloa Brutal Legendera. Ez dakit inoz jolastu badazun? Bai, Jack Blacken hori da. Hau ez, izkorakin doiana heavy bat. Hori da. Ze Brutal Legenden, bueno, berez, aurkeztu bienien zanolako, edo lan, hori, ez da, marketing hortik jutezan, zan jakan eslas bat, baina gero, borroka handizek, ziren estrategia kutxugaz, ez, nun zure armadi sortu behar zendun, hori gidatuen behar zendun, baina zube borrokan egoten zinen, ez erakinek sortzen, eta Minecraft Legends hau, honek kutxu handizeko horrena, ez, zuk zure pertsona izadeko zu, ez, hori kontroletan dozu, horregaz erasotu ditzen dozu, eraikinek zaraikitzen dozu hori dana, eta armadi ebe kontroletzen dozu, baina zuk erunde apurruet, ez. Orduen, neko berezitxo emoten dugu, ez da bolako joku askorik. Beste bat aipatu du, zairek urtena aipatute Tooth and Tail da, dela indie joku bet, jolastuteko dena, oso ondo dauena, hor zure protagonistideko zu, eta armadatxu beti gidatzen dozu, ez, estrategia kutsu horregaz, bai, oso itxurona deko ganera, inoz ikusi gura da zuen, Damian. Eta, bueno, bentsete, gauza barrize da, itxura politxe deko, lehenengo trailerin ikusena, ino gehiago guztiatea bigarren agaz bentsat. Eta dati badakigu bai, apirilak 18 estreneko da, kasu honetan ez da bakarrik Xbox eta PC-erako, honetan bai, baina PlayStation eta Switch-erako estreneko da. Hau berez, joku bat aparte bezala orduan, azkenen irtengo da, ero berez launcher erabiliko dabe Minecrafteko. Igual launcher bardinetik, baina aparte joku. Naiz eta beste bat izan, bai. Ez dakite, esan dutena da. Karo, nibe... Hori da. Segurenik, Dungeonsen moduen. Bai. Garik esaten dago, ez? Gure ahotze etereoak esaten dago hori. Dungeons bezala. Ez que nik ez dute Bedrock eta Xboxen Minecraften unibertsua ez dut ikutu. Eta egia esan, pixkate arrotza egite jat. Bai, hori, alan da, launchera barren izin ezkero joku desberdin egukitxe normala izango zen. Bai. Besteri barik, ez? Activisionen Blizzarden launchera moduen deko zule hor dana batera, edo Steam beraz. Igual Blizzarden ingeza dago integreta dana, baina ezken joku desberdin ekosuz bertan. Bai. Guzti zagoz. Ez, pixkate logika. Bai. Eta gero, bukatzeko Xboxeko agaz, erakutsi bilen The Elder Scrolls Onlineen expansio barrine, expansio barrize, Necron deitzen dana. Foneri buruz bai ez tegotela askorik esateko. Horren beste expansioikoz joku honek super galduten nagoela. Bai, ez dakit jolasteko aukera izan dozun. Ez. Ez dakit, egunen batean nahi bozu. Nik gauta joaten, hasieran probatu neban, ibili nintzen puzkat, baina kara, azkenean MMO bada, ordutegiak espaldin baduzkazu finkoa, naiz eta ezagutu jendia jolasten da bena, oso zaila jarraitzia eta gainera exigitzen dago, ez denbora asko. Ordan, niri pena alde hortatik, ze azkenean Elder Scrollsak asko gustatzen jat. Eta egia da ez tala, nire ustez Skyrim Oblivion Elder Scrolls normal baten bezelakoa, baina, bueno, MMO bat izateko asko lortzen dago, ez? Asko lortzen dago, lograuta dago. Eta gero justo gai hau, ez? Necronen nahi da bena, ez? Azkenean da, sartzen da, Daedra printze bat, Skyrimen Dragonbornen agertzen dana. Bai, espansio hortan agertzen dana. Eta da oso oinarrituta dagoen printzipe daedriko bat. Printzipe daedrikoak hemen Elder Scrolls munduan die, izango zienak diabruak, ez? Bueno, oso askar hitz egin da, ez? Die jainko batzuk bezala, baina ez die gaiztoak, baina, bueno, kaotikoak esan dizke. Eta orduan kasu honetan, hau izango zen, Tulu eta Lovecraften mitoetan bezala oinarritutako jainko moduko bat, ez? Tentakuluekin eta dauka bere plano propioa, eta benetan Dragonbornen oso txulua da. Nola dagoen dana planteatuta, eta zela aldatzen dan, eta lortzen daben atmosfera eta giroa, ez? Orduan, benetan, erakartzen, no? Lo pasa que, bueno, Elder Scrollsena zuk esan dozuna. Hainbeste espansio dare, hainbeste ordu dare, erak esan zoena. Dare 1000 ordutik gora aventura, bakarri jolasteko, eta gero lagunekin beste ez dakizan bat. Bai, eski, astutu ekinean ja espantzion kontu, eta justo horre aurkezpenan amaieran erakutsi bi esan, ez? Danan karatulak, eta zanan,
larre, eske ezin da sartu nolan. Ja berez, oinarrizko, joku basien ordu pila sartzeko izan Bai. esan, Eta horren egia da, bez. dagoela oso kompetitiboa dala. Presio aldetik gutxi balio dau, ez dozu hilabetero esepa ordaindu behar, eta kristona da. Lo Bai, pasa eta que oin hori... aipatu da benez adibidez, erositxeekienak, DLC-tanak jolasteko aukeriko dabe, epen mugatu baten edo lako Hori zesan. da. Hori Orduan, da. ba, bueno, sartun gure badozuen, oin da momentua. Besterik Bai, barik. bai. Zoritxarrez, ba, bueno, Starfield desiratu ikusi barik geratu gara, baina, bueno, lasaiz, iragarri daben agaitzik, laster berezko aurkezpen berezi zeukiko deu. Orduan, hau be laster estenetan da, supuestamente uda ingururako preste egon biharko zan, ikusko dugu egizedan edo ez, baina, bueno. A ver, Osa, que laster aurkezpen potenti eukiko dugu honek. claro, es que Elder Scrolls 6 etaratzeko Starfieldetara bideo lehenengo. Betiko Hori, dilematxe da. bidearen parte da. Bai. Bai. Eixe da. Bai. Microsoftaz eta Xboxekaz amatxo horretik, bai gurukenan aipatu ez, astion egondan, ba, bueno, albiste potente hau edo polemikatxu ez. Alde batetik, ba, Microsoften langileen murrezketi ez, ba, horre 10.000 langile kaleratuko dituztela ez, zabaldu da, asko Xboxeko atalekoak izango dire, ba, bideojokuen estudizetako langileek. Eta, bueno, horrei lotute, ba, egunotan Halo sagaren etorkizunari buruzko, ba, zurrumurruek entzun dugu, ez? Asko esaten bien, bari. 3-4 industrizek itxingo gala, ja zela izango bera garatzaile, gora eta bera, arazoa dekizela, ez? Arazoak badauz, Halo Infinitek bere garapenien eta gaur egun arazo pila aukitzen jarraitzen deuz. Eta, bueno, azkenien, eure garatzaileek, 3-4 industrizikoak urten dire esaten, ez eurek jarraitzuko da bela, asmoa Halon urrengo jokuek eurek etxi dela. Baina, bueno, argi dau, arazo asko dauzela, horre aldaketa batzuk egon behar dizela, ez? Halo Infinitek, garapenien eukidaben dana, kristo dana, ez da normala izan. Baina, bueno, behintzet, argitxu dabe hori, gero beti alda paseu erabaki saldatzi, ez? Xboxekoak, eta esati ez. Baina, bueno. Bai, bueno, holako notizia beti eskasak, ez? Ez dakit hori dan bidia, ez? Jendia hartu eta funtzionatzen baldin badau beno, beste ez betingo dugu, eta espada funtzionatzen dano kalera. Jende asko da. Zalantzari barik ez da hori bidie. Alan dabe hori, ez da niri harritzeztena da langileen murrizketarena, eta gero Activision Blizzard daulakoak erosten ibiltzie, eta ez? Ja, bai. Esan dozu, benetan da egoera txarra dagoela. Ero da bai funtzionatzeko modua, ez? Industria bakarrik ez, bueno, kontestu ekonomikoak daukan funtzionatzeko modua. Zaten dute, hemen etekina begiratzen da, eta hemen ez dabiz lanpostuak mantentzera jolasten. Zuk esaten dozuna. Etekina dauzkan enpresa batek, 10.000 langile kalera botatzen boitxu, bueno, beste modu batera funtzionatzen da belako da, ez? Seguramente langile horrek beste lan bat errestopatuko dabe, ziurrenik bai. Ez da desaten justifikauta da honik, baina beste mentalidade bada. Bai, ia zelan jarratzen daben, zelan evoluzionatzen daben egoera honek. Azkenien, industrizen, bai bideojokuen eta bai teknologizen anorokorrien alako kaso gizak ikusko dugu, sortun, Eta saltzan sartu aurretik, bai komentatzea guztako jaten, justa atzo, ez dakite, zuke komentatu zinuan, ez? Gure Telegram kanalian, Gamerauntziaren Telegram kanalian, Metro, zegoala, Metroak etara zegoala, Metro Exodusek etara zegoala, olako development tool bat, edo kit bat, sortzeko modak era ofizial baten, eta zuzenean igotzeko, eta bai. Eta, bueno, horren arira, etara dabe baita kristonetako eskaintza, eta uste metro guztiak erosela izkela 13 eurotan edo gola. Bitxu, ostras. Karo, gara esaten, berez igual 80 eurotik gora, 100 eurotik gora, balio leiken pak batek, 13 euro balio dela, ez? Eta, jode, hasen izan begiratzen pixkate reseinak eta, ze Metro 2023 baneukan, bere gareian, 2023 da, 2013ko joku bat, eta lehenengo dala badazpadan, ez? Hori da, eta ezin da erosi ja. Ze oin dagona da Metro 2023 Redux. Hori da. Redux Metro sagan die bertsio batzuk hobetuta, bai, die remasterizatuta, eta gainera dauzkenak olako adon txiki batzuk, eta gauza gehiago. Jo, eta zenitzen begiratzen puntuazioak eta, benetan punterua di, ez? Batez be Metro 2023 Redux
kristonetako notak dauzka. Lehenengo eta bigarrenak igual nota hobiek eta dana, Ba, ikusi neban Last itxulian Lightek, ez, bai. 2023 81 Metacritiken. Badakit ez dala SBS, gero Metacritic eta hori beste kritika bada, baina esatu, joder, diela joku oso punteruak. Eta batxatian pixkate Telegramian komentatzen ibili izan jendia, ez? Ba, benetan jendia pasatuta jokua, txukunak, eta ez dakit. Nik asko gomendatzen dutaz, hori, shooter, moten oso shootera izango dela, ez tiro jokue, bada, baina gehiago da igual, ez, bilurrezko joku oso atmosferikoa, isil gordian toke bat, ez, potentia. Historizek garrantzian dizeko, azkenen liburu batxotatik jaioniko joku dire, orduen, eta merezi dugu, gustetan bada etxoen trailer bat ikusten duzune, merezi dugu jolastik, ze hori mongo dutxu. Eta ez dago mundu anglosajoian zentratuta, ez? Hori behozondo. Moskun gare, rollo, ez dakit stalkerren tokia daukan edo ez, baina bai doi Europara, ez, ekie aldera, ipar aldera, eta jode, beste rollo bat, dauka jokuak, eta azkenean gauza diferentia daztatzea aberesgarria da. Bai, zelantzari parik. Batez be, komentan jot, jolastie, bikoizketa errusiarragaz, ez? Kriston girotxi moten dutxo, da oso ondo da. Hostia. Garatzaiek... Azpitituluekin, ez? Bai, zelantzari barik. Garatzaiek dire, Ukrainarra dire, untxe hor dabiz, batzadan ez, gerran, bueno, sartun dire batzuk hor, ez, komete da beuren justo blogien argitaratu da ben testutxuen, ez, zelan batzuk da bizen garatzaile batzuk, ez da, armada sartun dizela, gora eta bera, baina bai komete dabe, urrengo jokuri buruzko, apurretze zelan bideratu gure dabe zen edo, ez da, metroa jarraitzuko dabe laia bai izatu dabe, eta, klaro, untxe bizi dabe egoera honek jokuek aldatzera eruntziela, bai, ez da, beste kutsu bat emongo txila, azkenean, beti denek izan dire oso joku politikien zentreta, ez da, ardaztute da erabakizek eta garantzian dizidekie. Baina, bueno, urrengo atarako beste ikuspuntu bat egazengo da bela bainoko gogorra guazkin finien, ez? Gero, Stalker beba izien Ukrainiarrak, ez? Bai. Eta bai dauke rollo bat, ez? Jokuak. Oso antzekoa. Batek bestia provokatu zeban, ekipuak nahazten dien, momenturen baten, edo... Ez dakit, egizizan, Stalker berez dau oinarritute film oso zar baten. Bai, lehenagokoa da, esaten dut. Stalker da, lehengo metro baino lehenagokoa horregatik esaten dut. Liburu baino zarra hue besango neke dala igual, Ja. Ez kuriosu egite jate, justo da oso antzekoa. Liburuen idazlie bai badala Rusiarra uste dut. Vale. Zango neke. Horregatik, Moskun girotxi eta hori dena. Baina bai, ikusten ezagutzen badazuen metro eta guztetan badatxuen ez, ikusten dozuena, bai merezi dabe. Bentsat lehenko bi jokuek, niri irugarrena, zenitxe jolasten da, ez duzten horren beste erakarri, baina batez be rendimendu arazo gaitxik, ez? Pezen urte zanien arazoak emoten basan, da horri txin, gana Game Passien jolastu nola gogoratzen az, eta oinoko Game Passa horre Xboxeko aplikazioa txarte biltzezala gora eta bera, da beste diparik horri txin. Gero, alata hori jendiak ondo hitz egite zeban, azkenen gogokua gaitxik be. Orduan, seguramente zuk izaten dozuna, igual momentua be askotan ez da izaten. Bai, segurunik oinartu ezkero, gustura jolastuko neban, segurunik. Osake, igual txokotxu bet bai inberko jako. Jokularrei da oso horre wishlistien, baina inberko dako txokotxu. Urrengo albistera paseko dugu, nahi badazun, Damian. Aurrera. Ze klasiko bat volteko da, jakin dugu volteko zala, baina azkenik dakigu dati, ze GoldenEye 007, Nintendo 64ko klasikoa, ez da, bideojokolari danak ezagutzen dugune, bueltan dau, birmasterizazio bategaz esati guzteko jaten, baina ez da guztiz egize, ze emuleniko joku izango da. Sartuko gara puro detaietan, ez? Raren bideojokuen 1997koa, Nintendo 64koa, estreneko da, bai Switchien eta bai Xboxen. Bertzino apurruet desberdinek izango dira. Bizetan emuleta lan dabe, antzadan ez, Segaitxik, batez ben multijokalari segaitxik. Jakin duzu moduen, GoldenEyen, berezitasunik edo ezaugarri nagusitako bat bedizien da multijokalari ez? Tokiko horre multijokalari lau pertsonan txat, trukoakaz, ez? Kusapila aldatzen, hori bueltengo da, baina Switchen kasuen online jolastu halko da, eta Xboxeko kasuen bakarrik tokikoa etxengo da. Pantai izatitute eta listo. Segaitxik, hemen lio asko gondire, oin urte pilo batetik.
Bueno, GoldenEye koin urte batzuk Xbox 360erako birmasterizazio bat eukioan berez, baina ez da inoz kaleratu. Nintendo gaitxik izen zen, zeberak hor traba jarri bazen, espien gure Xboxen oinoko rare hor, saldu barri, joan barri bertara GoldenEye klasikoa goti hortze ez da, bueno, orduan pega jarri bazen, da azkenien guztiz garatut egon arren, azkenengo toki batzu falteako zen, asko jota, espien kaleratu. Pasan urtien bai filtrezan, bertxino barri hau, birmasterizazio hau, eta hori bojatute hau. Baina, bueno, hor egon ziren lioa gaitxik, gaur egunera ondino pasei dizela moten dugu, ez? Esan dugu moduen, multijokalarize mugatut egongo da Xboxen, baina esan dugu moduen bebai, bisek izango dire emuleniko jokuek. Hone dakazen arazo danakaz, ez? Nintendokoan kasuen ez da harritxekoaz, GoldenEye hau estreneko da Nintendo Switch Online plus Expansion Pack arpidetxa barruen. Hor dauz, Nintendo 64ko, bai, izen horren danan arpidetxa horretan. Gogoratu naiz Devolverreko aurkezpenakin, oindala bi urte eta uste ez, horri buruz. Ez da bari. Bertan dauzen Nintendo 64ko joku danak emuleta dauz, ez? Ez da bertsino natiboa dekila Switcherako, eta GoldenEyen kasu bardin izango da. Xboxerako hor zalantzak egon direz, baina bertsino natiboa izango basan, ze rareo gaur egun Microsoftena da, orduen horregaz zalantzak egon dire, baina trailerrien ikusten danez, beresmina egon da dago, ez? Kalidad bideko besti eta bestie, baina dauz akatze batzuk, batez be ikusileke hor munizioan ikurren, balatxuen, pixelak mostute dauz, eta hori pasetan da emuletan dosunien, ze emuletzaiek ez da ondo hartzen hori. Orduen horregaitzik ja zira jenti izaten emuletniko bertzino dela, eta klaro, tiñozu, dator klasikoa bueltan, rare da hor sartu den Microsoftena dela, ezin da behin bertsio natibo bat, ez dakit, igual lizentzien kontu be dago, rauskalo, ez? Ezin da lortu joku originala barriro eguneratzeko, ez dakit zidarik, ez? Baina, bueno, da holako erdipordiko bertsinotxu bet orduan. Ilusioa etzen dugu barriro ikusti, ez? Nintendo 64ko klasikoa, baina pena bada segoti bertsio barri betu bai. Daukan historiakin, joku honek, garapenak, zela izan zen, eta batez be multijokalaria eta nola sartu zen azkeneko momentuan, danagon bidala programauta, ez dakizena nondik hartu, egia esan, eskua sartzea honi be, ez zan erreza izango. Zan erreza izango, ez. Ez dakit be zentu hortan, Esteban mereziko gehiago berriz egitea, ez? Minezuk esaten dozuna, Nintendorekin, Eukiban remake bat, Wirako, Activisioneken je, dan aldatzen man, ez da, bueno, joku originalien Pierce Brosnan zan James Bond, ez? Baina Activisionen remakeen Daniel Craig zan, ordu hartako Bond, ez? Eta dan aldatut egote zan. Call of Duty bat, baina James Bonden itxuriagaz. Jaten askori guzteu, zen batez kantuten eukin joku originala horren mitiko dela da, ordu pilloa sartu betxatezela, baina, bueno, hor dago hori bertzin hori hor dago, ez? Orduen, lizentzia gazto zerrein leike hori argi dago, gero ja nonok itxiko dagoen, ez, edo ez, hori ja beste gauza da. Bai. Eta, bueno, aipatzeko. Zenbat ordu, ez? Pantaia moztuta, eta ez begiratu nire pantaiara, eta hola. Ez da zelako trampak ikusten bai hor internetan, ez? Izarakaz eta pantai izatitxute dalakoak, ez? Hori. Gero bai, oso astute geratu da, baina GameCube-erako da, PlayStation 2-erako eta gotezan beste Yes-Bonen joku bete, Nightfire. Niri pila guztia dela, nitxako da GoldenEyen oinordeko, kristena. Horregaz bai, duine. Lokalien ordu pila sartzen duguz, multijokalarize oso antzekoa zen, ez? Roi horretan, truko pila zen jarri, ez? Edo apurueto oinarrizek aldatu partidenak eta olakoak, ordu askotarako moten bazen horre bai. Gero, bueno, Double Motherrek amena aipatzen dugu, ez? Perfect Dark, berrize, jase pasetan horregaz, izen zala Perfect Dark azkeni originala, GoldenEyen, oinordekoa bai, ez? Bere oinarrizek hartun de sortu niko beste joku beti izan, raren eskutik. Eta badakigu, bertzino barri bat etxen da bizela, baina horrek behar asopia deko zantza, ez dakigu azken izelan urtengo dan, oineko trailer bat ikusi dugu sinematikoa bakarrik, ez dakizelan geratukoan kontu hori. Bueno, ez dakit, kuriosua, batez ere retroa ero orduan jolastu ginuan entzat, ez? Pentsatzen dut. Ze gaur egungo jokalari berri batek ez dut uste interesa hondirik eukiko da benik ontan. Ez dut uste. Baina, bai.
Kontrolak ez dakiz ze puntutara ino barreztu da bezan, ze gogoratu Nintendo 64ek bakarrik stick bat eukitzen bala, horreun kamariena, asko esan autoapuntetie berak bakarrik eta olako gauzak, ez? Hori alde batetik, eta bestetik dau misioan helburuen kontu, ez? Bertan gara izen oso gatzazan, baina, bueno, besterik barik eitzen genuen aurrera listo, baina eske helburuek misinetakoak ez dauz papes ondo esplikita askotan. Orduen zan, enbiazen du lestaki zer, eta moten txuen inventari izan objektu bet, eta busarte la vida, holan zan, azkenien. Danak hilda zerenean, bueltak eta bueltak. Bai. Eta Birmaster izan apatutenan, Xbox 360ko berzio horretan, sartu bien aldaketatxu bet, nun, ez dakizema minutxun hostien, ez pasen duen betetan helburu bet, agertzi datxun, brujola, iparrorratz modukoa, ez, jak idatzeko, da zerrein esateko. Eta normal, eske, kreston kaosa esan bestela. Ni aburuen gorda egotelako, ez? Zerren bierten, da zerrez, baina eski gaur egun hartzezu joku hori, eta ez dakizu zerrein. Bai, eski hori gertatzen da asko, lehen jokuak nola hori zeuko zon, hainbeste denbora sartze gatzen, da hitz ezin zuen gauzak, baina gaur egun gertatze gatzen da, hostia, benetan, hemen ze letxe ezin behar dut, daroiat, ez dakizema denbora galduta, aventura grafikoak eta, ez broma bat reiten, hori, justo lehenengo misinio de mode txuen olako moden moduko bat, inventari zan, eta hori bota bizin duen, pantalla batera gote zan olako kaleiztutxu baten. Claro, eski, hori jakitzeko, ai ama. Ganera, ingelesi jakin barik umetan, desastre bat. Nahikoa suerte, ez? Pasatzen baldin bat. Edo gidak, esan egoten besterik. Ni, gidak, enoan ikusten. Momentu aretan. Oso ondo, hori urtarriako 27, osea, bihar, ez? Kasu honetan, bihar zuzenekoa entzuten dagoenantzat, eta bestela, FM-en entzuten baldin mazabit, ja irten dagoengo da. Bai, eta aipatzeko da hori, ez da, Nintendorako arpidetxa barrun egongo da, baina Xboxerako rare replay bildumien dekienak, hau da, aspaldi atara bien bilduma bat, jokupillo bat egazarrarenak, horrek doan jasoko dabe, GoldenEye hau, eta aparte Game Passien behalko da jolastu. Bai, hemen komentatzen dago, ez, doble maulerrek txatian, ez, esaten dago, beste eztabaida bat badagola, dala gaur egun jolasteko, jendiak ez daukala jokuetan galtzeko aukera honderik, ez? Jokuak bideratu egiten gaitxue. Eta gero, beti badare betiko eztabaidak, adibidez, Soulsak oso zaila diela, zergatik ez dagoen, zailtasun erraza eta zaila eta aukeratzeko aukera, eta zergatik ez, fletxita bai, fletxita ez, bueno, bai, eztabaida hondia dare. Justo GoldenEyen kasun, itxea parte doala, baina arazo zan, ez alagoten bapes ondoa saldute zerren bierzen duen, ez? Orduen ja, depora galtzi ez... Ez da zailtasuna igual bakarrik, ez? Hori da. Ondo gote zen azan, ja honegaz amaitzeko, misioan egituri, ez? Ze zailtasun baien arabera, esan batxarrak bizik izaukitzen biela, edo zuke munizio gitzia, edo dana dalakoa. Aldatzen zen azan, objektiboan kopurue. Orduan, igual, zailtasunik errazen nien bakoitzen zenun misinio baten, 3 helburu betetako, eta zaien nien post, ez? Eta orduan, leku barrezetara jun biher zinen, igual, bestela utxik egote ziren atalakoak, ez? Orduan, zentsu horretan, bai egotezan zain dute zailtasun maiena. Bai, batez begara irako. Osan dago. Nahi baldin badoz aurrera ingo dugu, ja. Bai. Ados, azkenengo albiztera paseko gara, ez? Bueno, joku interesgarritxu baten argitaratxe dati ezagutu dugu bai. Faraon, ez? Farao aniuera. Otsaiak 15 estreniko dala jakin dugu. Bueno, Triskel Interactivek garatuko dugu. Baina baita bere laguntzen egon da Tokiko Studio. Dala, justo, bueno, gure Luisen bastu bizotxu, ez? Bertan egon da bideojoku garatzen, Faraon remake hau. Eta hoize, sorizonak orduan amaitik Luiseri, ze badakigu topere bildala lanien, eta... Hori da, gamer ontziko kidea eta garatzaia. Horize da. Zuk jolastu deko zu originalera, ez da, Damian? Ni bai, bere garaian ordu desente sartu notzan. Eta, urte asko izango di, ez? Ja lehengo ezpentsana, naiz gogoratzen... Zodala, 89koa. 89koa, bai. Bai gogoratzen nahi CD bat zala, imaginau. Eta egurra moten notzan. Eta kuriosoa esan, ez? Azkenean betiko irian kudeak eta simulatzaile bat,
betiko SimCitytik hasita, ez? Ba, Cesar eta hauen estilokoa, baina, bueno, zeukan bere kuriositateak, azkenean jolasten dozula asko beste garai batean, eta ba, Niloak ematen dotzun garaiekin, ez? Azkenean Niloa igotzen da, orduan irtetzen da janaria batez be, horrein bia dozu usta batu, eta basuzkan gauza politxak, ez? Gero gainera grafikoki berezitsua esan. Azkenean bada pizkat hiri simulatzaile honen bezala, ez? Zuk ez tozula benetan jendia sortzen, esan izango, ez? Azkenean jende asko ezagutuko da ditxofen ez da roi hori, ez da roi hori enbeste, da azkenean zugitzen dozuna zerbitzuak eta baliabideak eskaini, eta orduan jendia joaten da baliabide hauek erabiltzen. Orduan, etorte jatzu kanpoti jendea, eta azten da iria gero eta handiago egiten, eta badago efekto llamada bat, ez? Eta joateza azten. Eta, bueno, hortarako gero, ba, ustiatu behar dituzu inguruko meategiak, tenplua kontrolatu behar dituzu, ba, betikoa, ez? Segurtasuna, zuhiltzaileak, danetariko zerbitzuak, entretenimentua, eta, bueno, azkenean, olako kudeak eta zorrotz bat egitea, baina, karo, kontutan izan hau dela, ba, Kristo aurretik, ez dakit, 1000 urte, ez dakit oso ondo nundagon zehaztuta, baina, bueno, Egiptoko garaia. Bai, egiz izan, lehen honaz ikusten bidizoa, ez deki hor garatzaileek aldaketinaz, joku originaletik ona zelan aldatu dan grafikoki. Eta egiz izan, bize deki ikesten itxuri, ez? Sarrera begaur egun jolasteko moduen dau, azal grafiko oso politxeko. Bai, zeukane estetika gaitik, batez ere galtzen da bena, ero galtzen zebana orduan zan, resoluzioak pantailan aberak. Ezkenean gu jolaztuko ginen 800 bideo 600 nolako zehose, eta, karo, menua dana geratzen da handi isa, eta benetan irudiak nahiko politxak ziren, garai hartan. Eta oso antzeko egin dabe jokua, benetan gogorarazten dau guztiz garai hartako jokura. Grafikoki aldaketa ez da inbeste nabari. Bai, hori da. Remakeen batez aldatu da bena da atal grafikoa, gotxik bera eraberretu dabe. Egize da jokue zerotik indabiela, oza, kode batezeko eta hori dana. Baina hori, igartzen da indabela doitu, baina mantentzen eta eraikina bedi oso antzekuak. Eta hori zera, gero mekanikoki oso antzekoa izango da azkenien bai. Badeki ez, getxu da bezala hobekuntza txikize batzuk, laguntzeko edo apurrete jolasten errasteko, ez? Baina bestela, remake bat da, gutxik bera aldatu eta egon arren, jokagarritasunen mantendingo da bai. Aipatzeko da bai DLC-egaz datorrela, bueno, hemen ez dago DLC-rik, baina joku originalak ukiban DLC-egaz datorrez, Kleopatrana. Orduan, bueno, jolastu bazen duen originalera 1989 zen, jakin dandana berpisteko edo berreskuratzeko aukera hori ukiko duzula. Bitxu, ez nike DLC-a neukan. Así que, bueno, hori eramango neuke. Igual, ametseko apurut albiztikaz, oin gitxi, ordu bat edo bi, EAK, Electronic Artsek erakutsi dugu Wild Hearts bideojokuen gameplay txua. Ez dugu askorik komente joku hau, baina hau da, Wild Hearts da Electronic Artsen Monster Hunter izango dana, gitxi gora bera. Eta, bueno, niri inoz eiatez guzti askorik, baina egonez ikusten apurrete zuzineko hain da biena, eta itxura nahiko desentik bideu, Honetara ni segurenik enazaziko jolasten, ze lagunek az jolasteko joku da, eta azteko barizu dinezunez, ordu tegizeko adarretien eta hori dana arrazo horretan eskara sartungo. Baina nahiko itxura nahi deu, erakutsi da bienak. Electronic Arts izeteko arritxuzte. Bueno, da formula bat oso ondo funtzionatzen da, ez? Monster Hunter esan joku dauzka. Pilo. Eta antzekoak, ez dizina Monster Hunter, pilo dauz. Eta multijokalariak martxan darenak momentu honetan eta funtzionatzen, bai, ez? Esaten edutena da, funtzionatzen da formula da, eta azkenean zein ez da igotzen, ez? Karro hortara. Bai, bitxu, Monster Hunter berez PlayStation 2 zen hasi zen, PSP-en hartu ban benetako ospie onlineko kontu egaitxik ez, azken batien. PlayStation 2 behar zan online, baina horrian modem hartu bizenon aparte, da, bueno, dio bat zan. Eta, bitxu, ordutik ona, egon dire asko, klon asko Monster Hunterenak, baina Koei Tecmon nazan, oin izatozte burure izena, baina, bueno, hori zan igual apurret tokiden, horrek igual hartu ban fama nahiko txu. Baina, bestela,
holan enpresa handizatetik ez dut esango beste inor anime danik, orduen, harritxeko da, untxe momentuen helduti Electronic Arts, egiz da bai, untxe Monster Hunter kriston injerra deko lainoz baino gehiago, orduen, horren arire izango da bai. Baina, bueno, postiko da, jokalari pilloa rapeti lortu da ben genero txue, edo estiloa da, orduen beste bat egoti hor kontra nitzen, postiko da bai. Badakite oso berria dela, baina badakigu ze baldintzatan irtetzen dan? Dan hilabetero ordaintzekoa, o ze... Ez dut joku izango da berez, Osea, irakurren aspaldi, iragarri bienien, hemen zuzeneko txubet, hor ikusi nagazan gauzak, baina nik uste dut berez, ez dela olako arpide txampidizko joku ez zer, Baina erositxe, ja listo nahikoa. Orduen, bueno, guztetan bada juzen alako jokuek, ordeko zuen beste aukera politxu bat. Bai, oso, ez da, bideoa ikusten, pixkat oin dagona oso koreano emoten dago, ez? Planteamentua neri bentsat, Ez da, kontroletan, estetika... Garatzaile justo korearrak etxengo dira. Koitek moda bai garatzaile, bale, jakin deban nik zozer. Burunek koitekmo eta, bale. Beitzu. Direkto auki direnak, oza, hone dire justo, Monster Huntereri kontra nahi txinak, ez da, orduen, Electronic Arts egaz batu dire. Aditu adie, esan da, badakizela. Badeki, ja, bidetxu beto negaz. A ber, ez da, ni behori, sekula ez da probatu, egia da Monster Hunter Worldek deitu zoztala bere momentua, baina eneban proba, zuk esan dozuna gaitik. Eta, ez da, ez da, emango dutzaten aukerarik. Ni bebardin dago, azkenien, bai initzek komentetan, lagunek azota, ia sekitzen dagoen horren bereziz ez, da, karo, asko kesatezin hori da, besteri pare, lagunek azartun, jolastu askorik antxe barik, ez, izango azan moduen, Call of Duty jolasti lagunekaz, ez? Bururi mon barik, relaje apuruet, eta lasai egon, alkarregaz jolasten besteri parik. Hori apuruet eskantzen da, ez? Nahi baduzun, albiste gizea maitxu, eta, bueno, analizi reportajera pasetan gara. Aurrera, bota. Analizia. Bueno, azken aldizen, gabonetan batez be, Fire Emblem Engage estreneko dala eta ibienaz, frankiziko jokusarrak apurbetar repasetan, ez? Mendebaldera 2004 urtien iritsi zan Nintendo frankizia hau, ez? Baina berez asko zarra hau da, 1980 da denengo bideojokue. Nahiko etorrera bitxi zeukiban, ez? Game Boy Advanceen estrenezan lehenengo The Blazing Blade, deitzen zan jokue, ametxe Fire Emblem zan besteri parik. Ordutikona sekulako arrakasti eukideu, ez? Baina, azikeran Japoniarrak bilorrok etxen bien. Iaslak, jenti ere garzi lortuko baban edo ez, ezta? Eta orduen, saiatu ziren daitzen da Super Smash Bros. Milin, Gamecubeko jokuen, hor lehenengo aldiz, Fire Emblemeko pertsonaizek sartzen mendebalderako, ez? Genti jasagutzen juteko, apurbete barremana sortzen juteko. Eta, nire kasuan betxete futzen erosten, miliko nire pertsona gogokoenak Marth eta Roy ziren. Orduen, azkenien ikusten ganien 2004 urtien, Roy agertzen zen karatuli ez, barru sartu nintzen eta izan pila guztiaten, estrategia eta JRPG elementuek batzen dauzen saga hau. TRPG ditzitzi beretan, RPG taktiko moduen aurkezten dabe. Baina, ez dakitzuk ezagutzen duzun damien, aperruko hastien badakitze apurri galdatu ez duzule zelako mekanikak eta aukitzen bazen, ez? Egon ez pixkate, hola begiratzen, eta... Pasake, azkenean da, zuk esan duzuna, ez? RPG taktiko, ero, nik ez dakit, egia da taktikoa bai dala, ez? Eta, ez dakit RPG, ez que, niretzat RPG termino orokorrean da pixkat, ez dakit, pintzakin, ez? Artuta, guztiz. Orokorrean, bai. Ulertzen badago hori, TRPG bat, badare beste pilo bat, eta niri guztau itxejat, egizia da, ontaraztu dela jolastu, baina, ez que ez dakit, zehozet ezberdina daukaz, entzuten dut, kriston ondo berbetan, Fire Emblem buruz, esto gainera, bereziki Treehouse izan zeikien oso potentia, ez? Kristonetako... hori izin da arrakastatxuna zago, zatik, bai. Eta esan da, hau dala horren oinorteko on bat, ez? Baina azkenean, hola geratu dala, ez? Pixkat linean. Bai,
Gitxi gora bera bai, desberdintxu da, ze errogatara bueltetan dela esango genduen engage, baina nahi bat duzun apurbet, komente, azken aldizien jolastu dezen jokuetatik hasiko naz. Vale. Bueno, komente dut hori, ez da, Milin roia gartzizala, eta jolastu noan lehenko jokuen protagonistie berazala, ez da guztiz egiz, ze itxuraz bardinek ziren arren, onalduzan lehenko jokuen protagonistie roi nahi txezan, heligut etxezala. Petzetan eban, besterik parik, izin aldatu txiela, urte pila dago nitxe petzetan pertsonai barrin ezala, baina ez. Ze justo roi protagonista izan jokue, hori Japonian geratu zen, eta ez da inoz estrena berton. Orduan, bueno, hori itxulpenan bidez, salien itxulpenan bidez, bai jolastu lehizidot, baina nahiko joku berezitxu gala esan behar dabe bai. Bari, aurpuruta orkestuko dut, zerran Fire Emblem, ez? TRPG aipatu dugu. Berezingo dugune da, gure armada kontroleu ez, olako goiko ikuspegi batetik, eta, bueno, laukitxuek laikutxetan banatuta dozen mapatatik, hortin mogiduko duguz, etxaizeri erasotzeko zango dutxagu ez. Aldugu pentsapuru dela, olako XCOM bat ez, baina anime estetik igaz, eta pertsonaizek, beren nortasunedekie, beren historizedekie, beren itxurie, dana, apurbete zentsu horretan ez. Txandakako estrategia modun da orduen, lehenengo zure turnoa ingo duzu, zure mugimendu ingo duzu, zure erasoak, eta gero, arerioan txandi helduko da. Advance Wars proba dozuen, oso antzekoa da, baina Advance Wars berezan, ez da, gehiago, ejerzituak sortu, zuk sortzezen nun, soldauek, ez tankiek, besti, zugute zinen eitzen. Hemen ez, hemen historizen zier jenti zu armadara gehitzen jungo da, eta bakotxako hori, ez da, bere itxurikiko dugu, bere abilesizek, bere, ingerra magize ez alakoak apurbete danetarik eukiko dugu. Orduen, azkenien borrokak estatistikan arabera erabakiko dire, ez? Gu jungo gara adibidez gure heroi nagusizegaz, dala normalien espati erabiliko dugu ez, eta, orduen adibidez, aizkori erabiltzen daben aurkari baten kontra, bere estatistikako biek izango dire, ez? Erraztuzun gizauko du, bera ekatzeko. Kontra, lantzi badekon, lantzieko bide espatan kontra, hor nor dagoelako irukitzu betez, armana, gero hori beste modu batera zabaldu ditzen da magisekaz, magia desberdinekaz beste iruki be dau. Orduen, teko guz alde batetik, gure pertsonaizin estatistikak, bestetik erabilko dugun ekipamenduena ez, eta azkenik mapako kokaleku desberdinek. Mapatan, baldiregon, beste barik zelaizek, basoak ez, mendizek, orduen, gure pertsonai hori nunko katzen dugun arabera, saiesteko, eraso saiesteko aukera gehiagiko dugu, edo gure bizize berreskuratu ingo dugu, ez, igual olako gotorleku baten gorretan badugun. Orduen, horren arabera, hor sartzen da parte taktiko hori, ez? Zelan kokatuko dugu zen, gure personaizek, zerringo dugun, apurbete pentsetara eruten dutxu, batez be joku zarretan. Segaitzik, joku zarretan, pertsone bat hiltzerakoan, espan protagonistia, hori betirako galdu duzu. Partida osoan zier, betirako hilde dau, eta zingo duzu berreskuratu. Horren beti gaitzitzen hori tentsinoa, ez? Kontu ez bizinen benetan, ez? Bakarrik game overra saiesteko, baizik eta, zure pertsone guztuko aragaz, jarraitzi arren. Eta pertsone bat igo badozun maiaz eta maiaz, eta ez da, superrein jartxu da bestie, bera gazoaz pospozik, eta hori hiltzen badotxuen, igual partida osoa altxue... Bai. Eta heldu amaierako borrokatara, eta zin pasetie, ez tekozun maiarik beste pertsonaizekaz. Orduen, ez da bai izkatzen dugu ondo kudeatzi, zure armadia, eta ondoruti danak azken finean. Eta galdetu den otzun, zenbat pertsonai erabili zeinke borroka baten? Hori mapin arabera juten da, azkenean mapa txikizetan gitxia, bazatzutan gehiago, hori jokuek mugatzen dutxu. Gero hori ez da esan dugune ekipamendu bai, hobetzen zoaz azken finean. Hasiko zara burdinezko espatakaz, lantzakaz bestiek, baina jokue pasetan joanala, lortuko duzuz bai dendatan, bai etxaizri ostute, altxorran kutsatan, zilarrezko espatak, arma legendarioak, edo berezizek, igual, adibidez badazu espata batzuk, aizkorantzako berezizek dizenak. Orduen hor, erraztasun gehiago dekozu espata horregaz. Eta, karo, pertsona bakoitzak bere maila edo klasi deko, ez? Espatarizek, saldunek, magoak, ez? Klerigoak eta alakoak, horretan etari dau. Eta joku zarretan bentset, bakoitzak bere armak edo bere objetuak erabili alduz. Hor nori importante dut baiz, kudeatzi, ez? Arma erabiliko duzu zen, partida dako txien, zegoal komeniatxu bat emago gordetie, nori emongo txasun zer, ez? Apurbete partida bakoitzan, maila bakoitzan hasikeran kudeatze fase hori daue bai.
Gero bai junda aldatzen asko frankiziz, ez? Nik gaur egunetan jolastu batez be The Secret Stonesera, hau dela Game Boy Advanceko 3. Mendebaldien 2. azten esana. Aipatu dut esan mekanika honek dekozela bainoko. Baina ja barrezenetan, Tree Houses bai paseo egunetan, Switcheko azken aurreko joku dela, eta hori gauzak pilo aldatzen dire, ez? Ja klasiena, ez? Pertsonaizen kategorizien apurret aldatzen junda, gero beste elementu sozial batzuk injartu da espilloa, adibidez kasu honetan, Three Housesen zara irakasle bat, ez zara armada bateko generala ez alako zer, zara olako akademi potente bateko irakaslien, nun lurralde horretako armada ezberdinetako agintarizek izango dizenak eta doaz, orduan, zuk aukeratu bihar duzu 3 klasen artien, eta hor lortuko duzu pertsonai protagonista nagusi beti izango dana, eta gero beragaz batera joango dizen beste pertsonai batzuk. Eta jokuek eruten dutxu, apurruet, euren artin harremanak zaintzen, injartzen ez, eta hortik bilezi desberdinek desblokitan doaz, adibidez, joku asterakoan izango direk izen bat nobliek, mai aldetik, edo nekazarizek edo danalakoak, ez, pistale normalak. Baina, segun ze erakusten dutasun zuk irakasle moduen, segun ze harreman lantzen da bezan, balko dire izen magoak, edo espatarizek, edo aldatzen doaz, daurek ikesten doaz. Orduan hori zan jo bihar duzu, gero borrokatan, ejerzito hori izta, apurruete horrekatu elortu alizeteko, edo zaintzeko, ez? Vale, eta grindeatzea eskatzen da horoko horrean jokuak? Joku zarratan ez ziren egoten grindietako esebez, oza, zujun behar zinen kontu egaz, ez, aurre da atzera defendatzen batzuk, ez, igual, haulenak itxi azkenerako, furtin egaz eraso, ez, etxe bateri, bizi apurueken du, eta gero haulena bota, eta berak lortzi esperientzi gehizen taulakoak, ez. Orduan grindea hori izan gehizen bat. Gero bai jundire, ja barrezinetan, beste elementu batzu hartzen, balako borroka, 2. mailako borrokak edo esperientzi lortzeko beste bide batzuk, eta igual hor bai badago apurotik grindeoa, ez? Ez da horren garantzitzu ez, gaur egun zailtasun maila desberdin pila hartun da, bez? Eta nik ez duten hau lertzen ganera. Zeteko zuz alde batetik ez, besteri barik. Zailtasun normala, zaie, besteri barik, ez? Baina, gero daube bai, sistema, uste ditzitzila, klasikoa eta kasuala. Hau da, lehena ipatu duten agaitzik, pertsonai bat hiltzen da nien, betirako hiltziena. Gaurrengo jokuetan aldozu aldatu hori, eta besterik barik. Hiltzen badatxun bat, urrengo partida arte, esteko zu, eta listo. Honek zentzu egaltzen deu, ze beste mekanika bat dau joku barri dana dan usteot. Dala denboran atxera itxiena. Gaurrengo jokuetan aldozuen besterik barik. Uste duzu turno baten, txanda baten, hanki sartu duzule, eta aldozuen atxera nahi duzun beste ganera, partida zikeraraino gure baduzun. Orduen, ja, horrek zentzu egaltzen dugu, ez? Egotien normal... Sarma eskentzen duta. Bai. Nik ulertze dut, eta ondo datorre, sartzi atxera botatiena, batzutan paseitzen dire, hemen Fire Emblem Engageen, pasan aztien estrenesan jokuen, uste dut partidako 10 biderrez alduzule bota denpori atxera. Nahi duzun beste, ez? Tino bakarrik eurreko txandara, partida zikeraraino zu bota, 10 biderrez. Hori da, aztakeri bet, aztakitze zelan egin da ben hori. Orduen, bai, sarma hori kentzen dutxo, eta bai, zailtasun mailari be, kendu itxen dutxo, zentxue, bai, ze ardur este pertsona bat galdu alizetiek, albaten inatxera da, listo, ez? Orduan, gero, altzen dozun denbori da, ez? Hori bai. Hori lehen komentu dugunen arire, ez? Ja, azteko gure denbori, zelen bai, lehen galtzen duen pertsona bat Game Boy zen, eta besteri barik, amate kontxoli, barriro piztu, da azikeratik, partida azikeratik, ez? Orduan, bai, zentxueko nik ondo ikuste dut, ez? Sartzi denporan atxera inalizetiena, baina sarmatxu hori galdu itzen dugu. Three Houseseko nadekona da hori, ez da? Dekozuz iruetxe, zure eskolan, orduan, partidi azterakoan, historizo azterakoan bat aukeratu behar duzu, eta horren historize biziko duzu. Nahiko gogorra da ganera, nahiko gordina, ondo zentxu horretan, nahiko ilune da, badeko anime estetika hori, ez da pertsonai asko gaz, animeka da horrek biziko duzuz, ez? Beti oso horre waifuek eta hasbandoak horti dauz. Baina, nahiko ilune da, eta asko guztiate zentxu horretan. Txarrena da, endabe, kreston lana, 3 histori desberdin, lau esango dugu, segero beste gozatxu bedago bai hortik, sortzeko, baina bakotxa da horren luzia, baina, bat paseot, bakarra paseot, ez dakitxe gomana zen, baize hogei ordu pasetako. Baina, histori zen ezalan teretan, erretizigaz, bez? Urte den atxuz, persona pilloa, claro, beste lerro batzutan garrantzi pillo dekina, baina zurien ez tekona zebez.
Torun esara enteretan esertaz bez askotan. Eta ritmo olako arraro badeko, oza, joku bera asko guztiate, baina benetan disfrutetako, benetan gozatzeko, oza, ordu pilo eskaini horretzu bai. Ja. Eta Fire Emblem baten, gogorra da hori. Gogorra da. Bai, gaur egun, ez? Zaila da, hori, Bai, zera bai. da, oreka hori bilatzea, ba. Bai, eta hori, guztiate asko Three Houses, baina beste modu batera platita gongo bazan, hobeto gongo zan, segurunik. Oso ondo, oso txukuna. Ba, besteri, bari, nahi baduzun, Damian, engaitxera behapuru jolastu dut, baina oinoko igualez horren sakon, Nahikoa, ez? lau partida edo botataz, ez? Bakarrik, lau misiño delako zerrintaz. Orduen, nena oinoko berbaitxeko moduen. Ja. Baina sagakin enamorauta, ez? Esaten dute... Bai, beti guztiate Fire Emblem. XCOM, ero Shadowrun, ero Tuluk bebaduka bat, olakoa, estilokoa. Edo, ez? Ba, Mutant Chronicles, Mutant Year Zero, ez? Bai, bai. Pizka diferentia, baina ero Disciples bai dago. Disciples be... Fire Emblem betxe dala horrek danak, baina asko simpliau, Nintendo nada azken finean, eta oso simplifiketa, ez? Bai, eta alata be, alako arrakasta dauka. Bai, kosteiako lortzi, ez? Lehenengo jokuekin irik igual gehizien guztiatezenak dizela. Espien lortu horren besteko boom hori, baina gero 3DS-erako hauekin inegaz, ez da la sagako nabez, esango negenik. Baina horregaz lortu ban kriston ospie eta gaur egun topera da, beiz, Fire Emblem egaz. Batez be, mugiko horretarako Heroes deitzen da, alako jokutxu beda, eta horrek kriston boom lortu ban. Ez que mugietarako dare joku batzuk oso egokiak. Bai. Oso ondo. Ba, nahi baldin badozu, nik uste dut honekin amaitzen dugula gaurkoz. Eta ba, eskerrik asko entzuten egon zaten guztioi. Eta, bueno, datorren astian etorriko ga, suerte pizkatekin aritzekin batera, ez? Hori zera, datorren barriro, kaina gaizan goteko prest. Oso ondo. Ba, ondo izan, Lander. Bai, bardin, eskerrik asko egon zaren hori eta aurreko arte.